nora. Txantreako liburutegi publikoak gaur arratsaldean 7:00 Palestinako krisi humanitarioari buruzko hitzaldia eskainiko du Lidon Soriano aktivista eta osasun langilearen eskutik. Kaskaiueta elkarteak antolatuta hitzaldian gatazkaren gako nagusiak errepasatuko dira. Kondestable Zibiboxa izanen da ekialdearen eta mendebaldearen arteko musikak eta bideak kontzertuaren agertokia. Bertan, eskualde bakoitzeko instrumentu eta musikari buruzko azalpenak eta konposizio propioak tartekatuko dira, Gloria Aleza eta Enrique Galdeano interpreteen eskutik. Kontzertua 7:30 izanen da, doan, eta aurrez, Zibibox sarean izena eman behar da. Argibide gehiago 010 telefonoan edo pamplona.es webgunean. Iruñeko udala. Zatoz gurekin Euskaraz Blai udalekuetara, Nafarroan naturaz, kulturaz eta euskaraz gozatu. 14-17 urte bitarteko gazteak kontrabandisten bidea udaleku ibiltarian, 8-14 urte bitarteko aurretan erabeak, Arantza eta Beintza Labaiengo aterpeetan. Mugi matrikulazioa zabalik euskarazblaiudalekuak.com webgunean. Rubio Arrandegia. Egunero lonjan aukeratu eta Iruñera ekarritako arrain eta itsaski freskoak. Hurbil zaitez gu ezagutzera Eunate Monasterioa kaleko dendan edo egin eskaera telefonoz eta etxera gerturatuko dizugu. Rubio Arrandegia, asteartetik larunbatera goizez irekita. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu. Neurrira egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldeak prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser, 948-850-145. Zehaztu dezagun nola lagundu zaitzakegun. Ermitagainako merkatuan zugandik gertuago egon nahi dugu. Azokako 2 postu edo gehiagotan, 50 eurotik gorako erosketak egiteagatik, doan eramanen dizugu etxera. Deitu 644-119-569 telefonora edo sartu Ermitagaina merkatuaren webgunean zure eskaera egiteko. Eta informatu bestelako tarifen gainean, erosketa postu bakarrean eginez gero edo eskaria Iruñetik kanporakoa bada. Nahi duzun lekura bidaliko dizugu. Ermitagainako azoka zerbitzu handiko merkatu txikia, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Optika Joaquin Alforja, begizbegiko zerbitzua, 70 urteko esperientzia. Hilabete hauetan betaurreko progresiboak erosita, 150 euro gehiagorengatik eguzki betaurreko progresiboak eskura ditzakezu. Zatoz eta zure zalantzekin lagunduko zaitugu, ez galdu aukera, Optika Joaquin Alforja. Elurretan eskalatzen, eskiatzen, mendian ibiltzeko materiala, segurtasun kontua da, egin apustu ziurra. Basati Kirolak, esperientzian oinarrituriko aholkularitza, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Euskaltzaleen topaguneak antolatutako gero eta aldeko gehiago jardunaldiak apirilaren 17an. Azken 2 urteetan egindako azterlana aurkeztuko dugu euskara sustatzeko eta euskararen inguruko aliantzak ehuntzeko helburuarekin. Apirilaren 17an Iruñeko Kondestable jauregian goizeko 8:00 arratsaldeko 5:30 arte. Zuzeneko podcasta, hitzaldiak, bazkaria eta beste hainbat jarduera eginen ditugu. Izen ematea topagunea.eus webgunean apirilaren 12 baino lehen. Euskaltzaleen topagunea. Babeslea, Nafarroako gobernua. Atarrabian, Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto, Errondoa 2, Atarrabia. 948 33 03 03. Euskal Herria Irratian, Metrópoli Forala.
gaur Metropoliforaleko bihotzera hurbildu gara, udaletxe plazara, udaletxe barrura, harrera aretora, Iruñeko alkate on Joseba Sironi, alkate jauntxita gurgarriari elkarrizketa egiteko. Egunon, Joseba? Egunon, zer moduz? Ongita zurek? Bikain, oso ongi, gustora. Esan behar nuen, egun egin dituzula kargua, baina esan beharko dugu 105 direla gorko egunarekin. Bai, 105 dago oso azkar doa. Gaurko elkarrizketaren helburua da balorazio bat egitea, lehendabiziko egun horiena. Lehendabiziko titular bat eskatuko dizut, hitz bitan laburbiltzeko egun hauek. Bueno, 103 egun besterik, 105 egun besterik pasa ez direnean, iria berriro martxan dabil. Iria berriro martxan, titularra, ederki. Nola duzu gogoan abenduaren 28 ura? Bueno, ez dakit ilusio handikoa izan zen, eta, en fin, egun polita, horrelako egunak oso politak dira. Itxaropen handiarekin gainera hartu genuen egun hori, eta benetan sentsazio berri batekin, ez? Gauzak aldatu direla, baina behin honetan aurrekoan esaten genuen ez genuela hiriaren historian pasadizo edo ez dakit bitxikeria bat izan nahi. Orain nik esango nuke beste gauza bat, ez? Konbentzitua nagoela gauzak luzarorako aldatuko direla. Egun horretan hori guztia hartu zuen forma eta oso polita izan zen, jendea egon zen bikain kalean eta, bueno, esango dizut. 2015an esan zenuen alkate makila hartzea izan zela txupinazoa botatzea baino gauza ederragoa, alderatuta 2015 eta 2023 zer? Bueno, pues berdin, ilusioan eta berdin, baina nik bai gauza bat azpimarratzen ari naiz egun hauetan, eta da hau ez dela ezerren bigarren zatia, bigarren partea. 2015-2019 legealdi horrek izan zuen bere papera, batez ere erakusteko, esan behar nuen munduari, Iruñari, behintzat, gauzak egiteko beste modu bat bazegoela, eta hori oso importantea izan zen. Eta garai hartan jarritako, hazitako hori ez, alea orain begira nola berriro loratu den, ez? Baina oraingo honek benetan gustu dut denboran iraungo duela. Denboran irauteko ezinbestekoa da, oraingoz behintzat aritmetikoki nolabait esateko, PSN-ren ekarpena edo adostasuna, zein heinean izan da garrantzitsua aldaketa hori politikoki. Esan dute, zein heinean izan da garrantzitsua PSN-ek zentsura mozio hori sostengatzea. Bueno, oso importantea izan da, karo, ez, ikuste orain lortu dena orokorrean, ez, lortu duguna. Bada, hori ez, historikoki elkarri bizkarra ematen egon eta gero ez da gizen bat urte horrela egon eta gero adostasun batetara iritsi gara. Eta gainera nik uste dut eredu bat sortu dugula. Eta gainera pentsatzen dut eredu hori esportagarria izango dela denborarekin. Eta denboran ere iraunkorra izan daitegela. Horrek ere baditu bere bueltak, ez? Noski, adostasun zabaleko garaian gaude. Adostasun zabalak lortu behar ditugu eta horretarako oso esku zabalak izan behar dugu. PSN konbentzimenduz, ala PSOek aginduta egin zuena? Ni konbentzitua nago, benetan konbentzimenduz izan dela. Haiek horrela helarazi digute, nik ez dakit hori beraiei galdetu beharko litzaieke aberria ze barne gogoetaren bitartez iritsi diren honetara, baina nik bizi izan dudana izan da hemen kudeatu da, hemen gestionatu da, hemen haurdunaldia sortu zen, eta hemen izan da, hemen jaio da aurra. Eta, zuk esan duzu, esportagarria dela, hemen lortu den adostasuna, baina Nafarroako beste udaletara ez da esportatu, zer gertatu da? Bueno, ez da esportatu momentuz, nik ez dakit zer gertatuko den. Hemen zerbait historia laburrak, arestiko historiak erakusten diguna da, pazientzia izan behar dugula, orain pazientzia estrategikoa edo deitzen den hori izan behar dugula, eta diskrezioa ere badela balio bat. Orduan, egin behar dela lana, nik beti esaten dut, noiz hasi zen
kudeatzen edo gestatzen oraingo aldaketa Iruñan? Ba, segurazki hasieron agur entzun genuen gau horretan, ez? Astelen horretan, ja behin dolua eginda asteburu batean, jarri ginen lanean, eta bueno, urte batzu beranduago, bueno, pues gauzak aldatu dira, eta eredu hori esportagarria da, dudarik gabe. Eta esportagarria diozularik Euskal Autonomia Erkidegoa duzu gogoan, izan ere, Anai Arreba Euskal Autonomia Erkidegotarrak hauteskunde kanpaina bete-betean daude. Bueno, niri gustatuko litzaideke horrela pentsatzea, claro. Hori esportagarria dela toki guzietara, noski beste udal batzuetara eta beste instituzio batzuetara. Eta honek funtzionatzen duela erakusten dugun enean, beste tokietan ere, poliki-poliki, presari gabe, baina ikusiko dute baita ere eredu bera importatu daitekela. Euskal Autonomia Erkidegoan eta gainerako instituzio guztietan ere. Tokiko irrati batean gaude, Euskal Herria irratian, beraz gatozen tokikora, gatozen udaletxera, harrera areto honetara. Akordioa lotu zenuten, akordio politikoa, PSN-erekin batetik, edo Alaber udal gobernu taldea osatzen duten, gero Abairekin eta zurekinekin zeinean pozik, lortutako adostasun horrekin eta eduki horiekin? Pues oso pozik, 10-etik 10, ez dagoelako beste modurik, hau da irtenbide bakarra, aritmetikak ez du beste modu batez ematen. Galdetuko batzenit, nik esango nizuke, noski nahiagoko nuela hemen Iruñeko udalean eta hauteskundeen ondorioz gehiengo absolutua EH Bilduren eskutik izatea, baina badakigu hori ez dela posible. Izugarrizko emaitzak izan eta gero, Euskal Herria Bilduk inoiz izandako hoberenak izan eta gero 8 zinegotzi ditugu 27-tik. Eta gainera, Iruñak urtero hauteskundeak dauden bakoitzean helarazten digun erradiografia horrelakoa da gutxi gora bera. Eta beraz, 8 zinegotzi ditugu, Kristoren taldea osatu dugu, baina gehiengoak eskuratzeko, bozketetan irabazteko, gure bulegotik atera, eta beste ateetan jo behar dugu, beste 6 botu gehiago lortzeko. Eta hori ezin dugu burutik kendu momentu bakar batean ere. Akordioa, PSN-erekin loturikoa zenbait gauzatan oso zehatza da, bizikidetzan, konparaziora eta beste zenbait gauzatan. Euskarari dagokionez aldiz, ene uste apal edo arroan, nahiago duzun bezala, nahiko lausoa da, aipatzen da euskara sustatzea, baina errealitate soziolinguistikoa errespetatuz, zein da zure irakurketa? Zer da adostu duzuena, noraino irits zaitezkete, zer eginen duzue, alor horretan? Bueno, nik uste dut, adibidez, politika sozialetan eta hainbat arlotan oso erraza izango da PSN-erekin adostasunetara iristea. Baina inori etzaio eskapatzen adibidez hizkuntza politikan urrunago gaudela. Nik uste dut hizkuntza politikari dagokionez eta euskararen alorrari dagokionez jokatu beharko dugula lan handia egiten, pedagogia handia egiten, eta aldi berean ere batzutan pazientzia izaten. Nik uste dut horrela, poliki adostasunetara iritsiko gara, eta beti esaten dugu guretzat, kasu honetan eta euskarari buruz hitz egiten ari garenez, importantena da euskaldunen eskubideak zabaltzea. Eta hori poliki lortuko dugu. Nik uste dut gauzak ja bideratzeko bidean gaudela, eta pazientzia eukita eta pedagogiarekin lan eginez gauzak lortuko ditugu. Ni ziur naiz horretaz. Kazetariok lerroburuak behar ditugu edo gauza zehatzagoak nola esateko, ez dakit aurreskolen inguruan konparaziora, zerbait aurreratzerik duzun edo zerbait zehatzagorik duzun? Bueno, akordio programatikoak esaten du normalizazio plan bat eratuko dugula. Eta hori hortan jarriko gara lanean, eta hori izango da momentua gauzak idazteko eta konkretatzeko momentua. Nik esan ahal dizutana da, 105 egun hauetan noski pausuak eman izan direla, eta ez dira pausu txikiak. Adibidez, bat importantea gainera komunikabideekin badu erlazioa, eta dakizun bezala, Enrique Maiak 2015-2019 legealdia pasata gero barreiatu ezabatu zituela laguntza guztiak
publizitate instituzionala komunikabide euskaldunetan paratzeko, bueno, guk hori ja soluzionatzeko bidean gaude, eta beti komunikabide euskaldunetarako erreserbatu egingo da, hori ez, hortara dedikatzen den partidaren 20%. Bueno, guk konsideratzen dugulako, Iruñeko pertsona euskaldunek ere haien instituzioen publizitatea jasotzeko eta iragarkiak jasotzeko eskubidea dutela. Hori bideratuko da. Baita ere, badakigu, naiz eta oso, ez dakit ez, euskarari buruzko udal araudi restriktiboa martxan jarri zen pasaden legealdian, baina gero aurkitu genuen adibidez UPNek ez zuela ez da hori ere betetzen. Bueno, guk instrukzioak eman ditugu eta udal alor guztietako zuzendariekin bildu gara, esateko bermatu behar dela alor guztietan elebitasuna errespetatu egiten dela. Igo ditugu baita ere Euskara Zerbitzuak dituen baliabideak eta baita ere 10.000 eurotara igo dugu Euskara ikasteko bekak. Beraz, eskatzen diren guztiak onartuko direla bermatu dugu. 3 hilabeteko ez dakit ez, nolabaiteko saskia ez hori da. Aurrerantzean, ni ziur naiz, benetan, pazientziarekin eta pedagogiarekin gauza gehiago lortuko ditugula. Administrazioan Euskaraz taldetik salatu dute egin duzuela lehendabiziko lan deialdia nolabait esateko, 2 zerrenda osatu behar ziren ofizial administraria kontratatzeko eta horretan ez dela Euskara baloratu. Zer gertatu da, zer gertatu erantzuteko horri? Bueno, hori, barkatu, hori ere aklaratu behar da, batzutan gauzak nola gertatzen diren eta nola kontatzen diren bi kontzeptuak ez datoz bat. Bueno, lehenengo eta behin hori da behineko zerrenda bat egiten ari dena, eratzen ari dena, udako oporraldiak betetzeko, hau da, oporretara doazen funtzionarioen utxuneak betetzeko. Zergatik, aurkitu dugulako, orain arteko zerrendak agortuak zeudela, ez zegoela inor, eta beraz, ezin zen bermatu ere, udan, jendea oporretara joaten denean, ordezko bat izango zutela. Orduan, noski zerrenda hori prozedura azkar baten bitartez eratu behartzen. Abiadura hori lortzeko, azkar benetan egin ahal izateko, lehiaketa oposizio prozeduraren bitartez egin beharrean, egin behar izan omen da oposizio prozeduraren bitartez. Eta oposizio bitartez egiten denean ezin da meriturik eskatu. Hori horrela esan da, esan behar da baita ere, hori dela kontutan hartuz, ja de facto orain arte lanpostua Euskara profilarekin zeukatenen ordezkapena euskarazko profila izango duten pertsonek ordezkatuko dutela. Hori bermatua dago. Alde horretatik ez dago bat ere problemarik. Kontua da, gainerakoentzat eta oposizio bidez egin denez, hori presa handia genuelako, orduan ezin izan dela meritu bezala sartu, ez euskara beste ezer ere, ezerrez. Baina noski hori ja lanpostuak betetzen direnean eta ja lehiaketa oposizioa konbokatzen denean, merituekin eta rekizitoekin eskatuko da behar den bezala. Euskararen alorrean, hizkuntza politikarenean pausatu du fokua, zabal dezagun eta egin dezagun, azken 105 egun hauen halako analisi edo balantze zabalagoa, ongiruditzen bazaizu, gai arantzatsuetatik hasiko gara, konparaziora, karguaz jabetu zinelarik, aginte makila hartu zenuelarik, berehala mintzatu zinen, une horretan berean, etxerik gabe dauden pertsona horiez, herritar horiez, zer lortu duzue, epe honetan? Bueno, lortu nik esango nuke lan haundia egin dela, baina lorpenez hitz egitea beti esan izan dut, egun horretan ere esan nuen, domina bakar bat ere ez genuela jarriko, Iruñan kalean lo egiten pertsona bakar bat dagoen bitartean. Eta horixe daudela. Zer egin dugu? Hombre, baliabideak bikoiztu egin ditugu. Hori bai,
egin dugula. Gu sartu ginenean 58 plaza zeuden aterpeetan, aterpe bat zegoen eta 58 plazekin, orain daude 2 aterpe eta 112 plazekin. Beraz, hori ahalegina da. Baita ere, horretaz aparte, 60 tiket edo bale edo txartela ditugu, badakizue, hoteletan eta pentsioetan lo egin ahal izateko. Baina, zerbait ikusi baldin badugu baita ere, eta batzutan disgusto handiren batekin, da, honetan soluzio batetara iristeko oraindik oso urrun gaude, arazo globala dela eta Iruñetik globala den arazo bat ez dugula 100% soluzionatuko. Eskuin mediatikotik joan den astean, hain zuzen ere, globaltasun horrekin loturiko salaketa bat egin zuten, etxerik gabeko herritarrak bidaltzen zenituztela Iruñetik kanpo autobus txartela ordainduz eta bar, Espainiako telebistetan jorratu zuten gaia. Bai, hori ere oso bitxia, behira. Autobus txartelak ematea, normalean modu ibiltarian edo hori ez behin-behineko moduan dabiltzan jendeari ematea da asistentzia baliabide bat. Eta hori dago bazterkeria handiko udal ordenantzaren baitan, 8. artikuluan, hain zuzen ere. Autobus txartelak ematea, hori jatorrizko tokietara edo erroldatuta dauden tokietara itzuliko direla bermatu ahal izateko nahi izanez gero. Hori da, insisto, hori da baliabide asistentziala. Udal araudian bilduta dagoena. Are gehiago, jakin badakite, eta Ibarrola Andreak oso ongi daki gainera, pasa den legealdian nun Navarra Suma eta Enrique Maia alkatetzan egon ziren garaian 2800 autobus txartela banatu zituztela. Baina are gehiago pasa den urtean nun Enrique Maia eta Cristina Ibarrola bera alkatetzan egon ziren garaian, Cristina Ibarrolak berak eta Enrique Maiak berak eman zituzten 1197 autobus txartela. Eta orduan galdera, beretako galdera da, nola bihurtu nahi duten orain notizia bat, titular bat, beraiek egin dutena. Eta gaira badakite egin dutena. Zer nolako morala, zer nolako etika dago hori egiteko kapaza den pertsona baten baitan. Hori da nik egiten dudan galdera. Galdera politiko bat, beste bat mediatikoa egin daiteke nola aurre egin, halako panorama mediatiko bati, Nafarroan, eskuin mediatikoari dagokionez, baina gero bere erresonantzia edo jartzuna baduena Espainian, behin baino gehiagotan. Badakigu zer dagoen, zan nahi dut indar batzuk eta betiko eskuinak baduela baita ere bere atzean izugarrizko babesa komunikabidei dagokionez, hori betidanik jakin izan dugu. Gu alkatetzara iritsi gara hori gabe, baliabide horiek izan gabe, eta baliabide horiek izan gabe jarraitu beharko dugu. Horrekin bizitzen ikasi behar dugu. Beste kontu arantzatsu bat, aurrera dijoan Belosoko korridorea, gure lurrek, gure zuaitza elkartek, eskatu dute bertan bera uzteko, hundik gora zuaitzen mozketa ekarriko duelako, ala eta guziz ere aurrera egitea erabaki duzu zergatik. Ez dagoelako beste remediorik, ez dago atzera jotzerik, horretan ez da posible. Guk hasieratik gainera esan izan dugu ez dela gure proiektua. Buruan dut, orain adibidez maiatzako osoko bilkuran Borja Izagirre nire kideak izan zuen diskursoa, nun esaten zuen argi eta garbi Euskal Herria Bildun ez genuela egokia bezala ikusten proiektu hori. Bazeudela beste aukera batzuk. Tarte honetan ze gertatu da? Dakizuen bezala proiektu hori Nafar gobernuak diseinatu zuen eta hori onartzeko Enrique Maiak sinatu zuen konbenioa. 2023ko apirilan Enrique Maiak sinatu zuen konbenioan nun zuaitzen mosketa onartzen zen.
Pasa ziren hilabeteak, hauteskundeak iritsi ziren, eta Kristina Ibarrolak konbenio hori eta beraz proiektu hori lizitatu eta adjudikatu egin zuen ere. Eta momentu horretatik aurrera ez zegoen atzera jotzerik. Gu sartu ginen abenduaren 28an eta topatu genuen. Proiektua diseinatua, konbeniatua, lizitatua eta adjudikatua. Guk ez badugu kontratu hori betetzen, batetik galdu egingo genituen 4 milioiko kopuru hori, Next Generation edo delako horren diru laguntza, 4 milioi galduko genituen. Gainera, enpresei, afektatutako enpresei, segurazki baita ere, indemnizazio oso handiak eman beharko genizkien, eta ez bakarrik hori baizik eta segurazki prebarikazio delitu batetan hariko ginen sartzen. Beraz, ez dago atzera jotzerik horretan. Zer egin dezakegu? Hombre, pues, ahalik eta gehiago matizatu edo lehundu egon daitezken alegiazko ondorioak. Adibidez, lorategi zerbitzuei eskatu genien, hori ez, identifikatzeko zuhaitzak birlandatu daitezken beste toki batetan. Adibidez. Edo adibidez, bermatu dugu korridore berria egongo dela osaturik eta zuhaitz guztiak landatuak 2024ko abendurako. Eta horretaz aparte, beste arazo bat ere da, trafikoarena ikusiko dugu eta landuko dugu bere ondorioak ahalik eta txikienak izateko, baina hori baino gehiago ezin da egin. Segituko dugu gai arantzatsuekin, edo zuzenean txantxarrekin. Ez da, atzo irakurri zenuen berrian, Jon Orzaizek izkiriaturiko artikulu erreportaje interesgarri bat, erorien monumentuaren inguruan, horren hasieran zioen buruzari, naiz, baina gutxi gora bera, Iruñearen historian eta hirian txertaturik dago erorien monumentua txantxarra aginean nola. Ez da, asko gustatu zitzaidan zera. Erorien monumentua. 2015ean ez bezala, badirudi orain, badagoela adostasun handi bat elkarte memorialistikoen artean, iaia guziek sinatu baitute eta agertu baitira eraispenaren alde, horren aitzinean, zer eginen duzue? Oso ondi, guk gure gidoiarekin jarraitu nahi dugu. Dakizun bezala, alkatetza honen garaian izan zen, hori ez, lehenengo pausuak eman ziren garaia, izuzen ere desobiratzeak eta Rodeznoko kondearen Zorigaiztoko plaza horren izen aldatzea, eta gu oraindik jarraitzen dugu, ez dakit ez, asmo berarekin. Horretan, benetan zerbait importantea egin behar dugula. Horretarako nazioarteko ideien lehiaketa konbokatu zen bere garaian, ideien lehiaketa izan zen oso arrakastatsua, oso proiektu politak atea ziren, 7 aurre proiektu daude selekzionatuak, eta 7 aurre proiektu horietan dago abaniko guztia. Eraizpena edo, hori ez, resignifikazioa esango genuke. Maila ezberdinetan. Orain egin behar dena da, horrekin jarraitu eta jendeari ahotsa eman. Elkarte memorialista horiek proposatzen duten erabateko eraizpena, benetan hori baldin bada kontsentsu gehien duen proposamena, horrekin jarraituko dugu, nola ez? Hor kontua da, elkarte memorialistikoak azkenean biktima elkarte ere badirela, ezta? Eta biktima elkarteek ikustea alako monumentu bat birsignifika ezin, horrek ez du pixurik alako erabaki bat hartzeko tenorean? Bueno, nik uste dut erorien monumentua eta askatasunaren plaza orokorrean da inguru hori da Iruñan oso toki berezia eta oso toki importantea. Horren aurrean ni ziur naiz postura oso ezberdinak egongo direla. Zu behar bada eraizpenaren aldekoa, ni dagoen bezala ustearena, eta hemen dauden teknikariak eta batzuk ez dakit resignifikazioa edo kontua da, nik uste dut gutxieneko zerbait dela guztion artean hitz egitea eta kontsentsu gehien duen irtenbidea aplikatzea. Hori gutxieneko zerbait dela iruditzen zait. Gainera, arazoa kontutan hartuta, arazoa memorialistikoa dela, baina baita ere irigintzari dagokionez oso importantea da.
Ederki, utz ditzagun gai arantzatsuak eta dentista gibelean, eta hel diezaiegun, bestelako gaiei, bestelako lorpenei, konparaziora, aginte makila jaso eta hilabetera edo, jada ari zineten etxe bizitza plangintzarekin, eta esaten duzu, legealdi honetako ardatzetako bat izanen dela, ezta? Horre, 1.600 etxe bizitza inguru, ezta? Bueno, hori da. Guk etxe bizitza planean aurre ikusten duguna da 1.200-1.600 etxeen artean, etxe bizitzen artean, eraiki ahalko direla urrengo 8 urteetan. Urrengo 8 urteetan. Horietatik 200 bat etxe bizitza nahi ditugu eratu alokairu sozialerako, baita gazteentzat ere, eta gazte emantzipaziorako ere sortu nahi dugu figura, etxe bizitzari dagokionez, figura berezi bat. Horretaz aparte ere noski badago Donapeako garapena, nun 5.000 etxe bizitza eraiki ahalko dira. Horietatik erdia espero dugu babestuak izatea. Hortaz aparte, legealdi honetan igoko dugu 4 milioira etxe bizitzen zahar berritzerako emango diren diru laguntzak. Azken finean, etxe bizitzarena da arazo haundi bat, oso haundia. Momentu honetan Iruñean eta Iruña herrian etxe bizitzen prezioa gehiengo historikoetan dago, eta jaisteko perspektibarik momentuz behintzat ez dago, eta beste datu izugarri bat da momentu honetan. Emantzipazio adina Iruñan dagoela 29 urtetan, 29 kakots 7. Ia 30 urteetan. Eta horri nolabiteko irtenbidea eman behar dugu, edo behintzat irtenbide bat lortzen lagundu behar dugu. Lehen proposatu diazu lerroburu bezala Iruña berriro martxan, horrelako zerbait, horrek referentzia egiten zion, Ibarrolaren aginte taldeak geldirik zituen proiektu handi hori guziei, horietakoa Sarasate hori ere martxan. Martxan dago, klaro, ezke Sarasate bada hori ez, beste eremu importante bat Iruñan, Gaztelu plazaren ondoan dago, eta pena bat da momentu honetan nola dagoen. Hor badago trintxera moduko bat, bereizten duena eta mozten duela, hori ez, komunikazioa alde zaharra eta zabalguneren artean hori bideratu behar dugu. Nik uste, Sarasate pasalekuarena dela erorien eta askatasunaren plaza bezala, aukera handi bat, arazo bat, baino bada izugarrizko aukera bat. Badugu ja proiektua, martxan dagoena, espero dugu urtarrilaren batean obrak hasiko direla, eta Sarasate pasealekua bukatua izango dugu 2026ko udaberrian edo, ezta? Hor gogora datorkit etxe honetan luzez lanean ibilitako Vicente Tabernaren proposamena bere garaian parlamentua, esan dute, auzitegia parlamentu bihurtu zutelarik, berak zion kendu behar zela eraikin hori hortik eta zabaldu Sarasate pasealekua. Bueno, proposamen, horrutziko du. Ziur naiz, Vicente jaunak askoz ere ideia nire gustukoagoak edo izango zituela hori baino. Ederki. Lorpenen artean nagusia, aurrekontuak aurrera ateratzea, normala beharko luke udal batean, baina ezin ahantzi daiteke ze gertatu den etxe honetan, azken legealdietan aginte makila erregionalisten esku egon delari, konparaziora azken 2 urteotan ez zuten aurrekonturik aurrera atera. Bai, azken 8 urteetan UPNek bakarrik behin atera zituen aurrekontuak, eta, bueno, izan zen amarru eta gezurren bitartez, PSNek, pandemia garaian geundela eta erabaki zuten laguntzea aurrekontuak onartzen, eta azkenean damutu egin ziren. Nik uste dut, eskuinak erakutsi du azken legealdietan isolatua dagoela eta isolamendu horretatik ateratzen ez dakitela, eta guri dagokiguna da hori justu aldatzea. Horregatik, hori ez, sartu eta 3 hilabete bete gabe aurrekontuak ditugula berriro esan dezakegu. Nik badakit kalean askotan aurrekontuen zera ez dela titularretan oso
dakit oso maitatua edo oso gustukoa, baina instituzio barruan gaudenontzat badakigu, aurrekontuak izatea dela hilala biziko kontua. Parlamentuan esan hori da, ez da urteko legeri garrantzitsuena. Hori da, espedienterik importantena. Bai, dudari gabe. Azken gai bat jorratu nahiko genuk eta denboraldetik larri goaz, Sanferminak ezin aipatzeke utzi, lehenik eta behin segituko duzu txupinazoa jaurti gabe. Bueno, hasi zara lehen esaten nik neure txupinazoa izan nuela bere garaian, 2015ean, aurten, edo abenduaren 28ean, nire txupinazo txikia izan nuen, eta egia da nik ez dudala botako, baina hori ere bada privilegio handi bat. Bota ahal izatea eta erabakitzea ez duzula botako zuk, baizik eta gehiago merezi duen beste batek, hori da izugarrizko, hori privilegio handia da. Begira, badaukagu oso bideo podcaston bat Euskal Herri Irratian, Jon Celestino musikari handiak egiten duena, irratiak ordaintzen digu trena, eta hartan zioten txupinazoaren antzekoa izan zela aurrekoan korrikaren lekukoa udaletxe plazan, eta ezote zen erlijio bat sortu hinduismoa edo horrelako zerbait. Bai, horrelako zerbait zioten. Ez nuen entzuna. Korrikaren lekuko eramatearena, txupinazoa jaurtitzearen pareko, edo aginte makila jasotzearen pareko, Euskaldun hiri buruzagiko alkatea izan ta. Egun horretan ikusi nuen argita garbi, oraindik emozionatzeko gaitasuna mantentzen dudala. Batez ere lekukoa hartu hemen, azpian, lekukoa hartu baino 3 minutu lehenago. Eztarrian jarri zitzaidan korapiloa izan zen izugarria. Batez ere gogoratzen nintzelako, bere garaian nire lehen, hori ez, korrika, izan zela Euskaltegian nengoela Artaso eta Irunberriren artean dagoen aldapa batetan, ordu txikitan eta gauez eta aldapa bakarti batetan nire anaia zenarekin, eta hortik pasatzea urte gutxi, batzuetan lekukoa eramatera Iruñeko bihotzean, hori, en fin, oso gauza bitxia eta hunkigarria izan zen. Gatozen berriro, Sanferminetara barraka politikorik izanen aldugu? Barraka politikorik, nik ez dakit barraka politikoen garaia da eta horren inguruko eskaerarik ote dagoen. Sanferminen espazioa oso, en fin, eztabaidatua, asko eztabaidatzen den gauza da, eta hemen gauza guztietan bezala azken hitza aterako da Sanferminetako mahaitik. Sanferminetako mahaia bada izugarrizko privilegio hori, bai dela privilegio bat alkatearentzat, ze hor Sanferminen arima osatzen duten ia 100 elkarte biltzen dira, eta guretzat han erabakitzen dena eta han biltzen dena da Biblia bezalakoa. Baina orduan, 2019an, zure agintaldiko azken urtean, ikusi genuen halako gune bat, edo 2 gune ikusi genituen, plazan eta Baratxurien plazan, herri Sanferminenak, halakorik ez dakizu izanen den, ala ez? Bueno, hori oraindik erabakitzeke dago eta erabakiko da foro horretan. Peinen Federazioko presidente berriak, Raquel Arjolek, aurrekoan esan zuen, beraz ezenketen aurkakoa. Zezena ikusten ari nintzen, bazet horrela ikusten ari nintzen. Klasiko bat, alako elkarrezketetan, Joseba. Bai. Hori entzun da zer? Bueno, zezango dizut, nik beti esate du gauza bera. Ez dakiz zergatik niri beti galdetzen diate, komunikabide guztietan, galdetzen diate zezenei buruz, ez dakit bestei ere galdetzen dieten ala ez. Eta beti esaten dut gauza bera, ez dudalako beste erantzunik. Badakit horrek kontraesanak sortzen dituela, baina hala da eta erantzun hori besterik ez dut. Hau da, 21. mendean, jendearen aizia sortzea animalien sufrimendutik, hori tokiz kanpo dago. Hau esaten dudanean, normalean, hori ez, taurinoek jotzen naute gogor. Baina hori esana ere, bigarren zatia ere esan behar du, eta orduan antikontrakoak dira jotzen nautenak. Eta da, momentu honetan, Iruñeko Sanferminak ez direla, zin ditugula imaginatu zezenik gabe. Orduan horrek nora eramaten gaitu? Gogoeta bikoitz batetara. Batetik, zezenak kuestionatu behar ditu, eztabaidatu behar dugu, eta eztabaida hori gizartean egon behar da, eta badago. Baina hemen Iruñan badago beste plus bat, eta da, eztabaida horren ondorio ze aterako den, orduan gure gogoeta propioa egin beharko dugu. Zer egiten dugu Sanferminekin?
Eta hori oso garbi dut eztabaida hori kalean izango dela, eta ez areto honetan, Iruñeko udaletxeko beste areto bakar batean ere, alkate bakar batek ere ez du erabaki bat hartuko. Baina birpentsatu behar ditugula argi dago. Bai, nik uste baietz. Garaia, gainera, bada. Baina gainera, Sanferminak ez dira orain duela 100 urte zirenak, evoluzio betean daude, eta beti Sanferminak izan dira gizartearen isla. Artea den bezala eta gainerako eta kultura eta gauza guztiak diren bezala. Bereziki tradizioak, unean uneko gizartearen interesen eta balioen araberakoa. Gizarteak evoluzionatzen duen enean Sanferminek ere evoluzionatu beharko dute. Eta noizbait, zezenen kontua, hori ez, eztabaidatu behar baldin badira, kaletik instituzioa etorriko da. Azken galdera bat, uztailaren 7an Kuriakarrik antzer. Bueno, pues nik ezpedu dana da, uztailaren 7an Kuriakalean ezerrez. Ezerrez ez izatea, giro ona, beti esaten dut gauza bera, Iruñean pertsona guztiek badutela eskubidea kaletik ibiltzeko, hori ez, irainik eta kolperik eta jaso gabe, eta zinegotziak baldin badira ere, eta uztailaren 7an ere, eta Kuriakalean ere bai. Ederki, azken kontu bat eskatuko dizut, irakaslea zara, lehen 105 egun hauei, 0-tik 10 zenota? 0-tik 10, begira, 10 ez dut jarriko, ez dela oso, baina nik 9 bat jarriko nuke. 9 bat jarriko nioke batez ere ez niri, noski, baina bai gure ekipoei, jarriko nieke baita ere 9 bat nire taldeko zinegotziei, eta 9 bat ere jarriko nieke geroa bai, Kontigo zurekin eta PSN taldekoei. Gaiztakeria bat, Geroabaikoek diote oso pragmatiko eta oso posibilista zabiltzatela, Geroabaikoak dirudizuela, ematen duzuela, bai, ala esan dute, behin baino gehiagotan. Pues ez dakit hori nola hartu, baina ez gara. Dudari gabe, ez gara, ezberdina gara. Eta hortan dago meritua, oso ezberdina garela, eta hala eta guztiz ere martxan jarri dugu hiri hau. Ederki, bada mila esker, Joseba Siron, Euskal Herria Irratia hartzeagatik, Iruñeko udaletxean, harrera areto honetan. Mila esker zuei, nahi duzuen arte. Bilabesan sartu, eserlekua lortu, sakelako atera, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus.